Era laburran eta telegrafiko batean, ez? Batetik aipatu behar da, esan den bezala legea joan dira aldatzen, eta hala ere, Aldundia proposatu duen proposamena legea betetzen du. Legeak bi aukera ematen zituen edo ditu, eta da, abenduaren 31 baino lehen, baldin eta kutxak, baldin badauka banku baten 10% baino gehiago, fundazio batean bihurtu behar du, 10% baino gehiago baldin badauka fundazio bankario batean bihurtu behar du, baina 10% baino gutxiago baldin badauka fundazio izaten jarraitu dezake. Eta, guzti hori kontutan hartuta, Aldundiaren proposamenak egiten duena da, Kutxabanken akzioen 32% duenez, nolabait kontutan hartzea nortzuk sortu zuten, eta hori Donostiko udaletxea eta Aldundia izan ziren kutxa, Gipuzkoako kutxa eta Donostiako kutxa sortu zutena, beraz beraiei parte bat ematearena, beste parte bat noski kutxa bera geldituko litzateke fundazio arrunta batean eta gainontzekoak herrialdeko udaletxe guztien eskutan ustea. Legala da, eta hain da legala momentu batean, egindako bilkura batean, Aldundiak dituen egindako informe juridikoa eta kutxaren arteko bilera batean, kutxako legegilek edo nolabait beraien egitasmoa defendatu zutenek ere ezin zutela eta gaur da eguna inork ez duela esan zergatik ez den legala. Ez dago arrazoi bat, ez dute esan ilegala da honegatik. Ez dago alde horretatik, beraz, importantea da gure aldetik esatea legala. Bigarrenik zergatik da hobeagoa gure ustez kontrol publikoa mantentzeko lagungarria izaten jarretzen duelako, azken finean Kutxabanken akzioak geldituko zirelako instituzioen eskutan eta kutxa mantenduta posible litzateke gaur egungo ordezkaritza mantentzea, bai langileena, bai bezeroena, eta oro har gaur egun dagoen errealitateaz. Eta zertarako, leheno aipatu dugunerako, ez? Nolabait, azkeneko urtetan eraman den finantza hildoa aldatzeko eta Euskal Herriaren eta Euskal Herritarren mesedetan. Ez ditut errepikatuko adibideak, denboraz labur gaudelako, baina nik uste dut ulertzen dela, edo ulertu gala leheno jarri dituan adibidekin, bestelako norabide batean jarri zitekela eta jarri beharko litzatekela Kutxabank. Eta guzti hori kontutan hartuta zergatik hartzen duten, espaldin bada, nik uste dut oso zaila dela esplikatzea, zergatik mailaren gainean jartzen ditu datu guzti hauekin, zergatik gainontzeko alderdiak, eta inkluso sindikaturen batek, azkenean zergatik hartzen duen erabakia, eta da dena kapital guztia 15 lagunen eskutan ustea. Guk ezin dugu esan honen atzean, egin dezakegu irakurketa politiko orokor bat, eta esan dezakegu, eta esaten dugu honen atzean daudela interes ekonomiko eta finantziero erraldoi batzuk, eta azkenean gaur egungo klase politikoaren gehiengo bat, eta sindikalgintza klasiko eta espainolaren aldetik dagoen jarrera orokorra da, politika neoliberal eta potere ekonomiko eta finantziero horiekiko izugarrizko saldukeria, eta gu behintzat hor kokatzen dugu. Eta gero noski, horrelako errealitateak ematen direnean, ez da harritzekoa, adibidez, Madriden txartela famatu, plak txartela famatuekin ikusi duguna ikustea. Bestela, ezin da ulertu herri honentzat eta herritarrentzat askoz ere egokiagoa litzateken proposamena alboratzea, eta bestelako interes ezkutuak ez baleude ezin dira ulertu, zeren ere hemen aipatuen bezala, ez da bakarrik klase ikuspuntutik, baizik eta herri ikuspuntu batetik, azkenean Kutxabank poliki-poliki galduko dugu hemendik poterea, eta beste gauza batzuetan gertatzen ari den bezala, erabakiak hartuko dira Kuwaiten, Katarren, Londonen edo Massachusettsen. Eta beraz, hildo horretatik uste dugu ulertezina dela besteen erabakia espaldin bada, beraiek esplikatu beharko lituzketen interes ekonomiko ilun, eta garbi esan behar dugu, hori ez luego oso ezkutukoak direnak, eta horrela ulertzen dugu hain zuzen ere gai honetan ematen ari den gardentasun falta eta gauzak korrika eta presaka egin nahi izatearena ez.